Ba aldakizu justu zenbat biztanle dauden Azpeitilen? Justu zenbat bide dauden Loiola jatzeko? Justu zenbat zuhaitz dauden Urola ibaien? Ez da erresa gauzen neurri justu asmatzea. Kapaz izango zineke erakusleio honen prezio justue asmatzeko? Bueltan da bertanen prezio justue. Hortako lehenengo pausue bertan erostie da, justu herrien. Urrilen 6tik 19 bertan merkatari elkarteko saltokiletan eroste baldin baezu, holako txartel bat jasoko zu. 3ubikoitza.nire/azpeitia.eus web horrien, sartu txarteleko kodie, bete zure datuek eta bota prezioa. Pasau gabe gehien gerturatzeanak eman gauzarile. Erakusleioko produktu guztiek behantzat. Erronkarako prest?